Bueno, orduan, aurreko orduan ikusi ditugu seinale zirkuitotxo bat, sortzen edozein parametroaren irakurketa sensore baten irteerako seinalea. Hau da, sensore horiek industrian gabiltzen, temperaturak, presioak, osea, industrian sortzen zaizkigun seinaleak, orduan, gauzak ikusi horretik ideiekin aritu behar naiz, Temperatura erakurketa. Kotxe baten abiadura, edo eta, ez dakit, presio baten aldaketa, edo, bueno, ez dakit, azkarragoak ere bai. Ni daukat sensazioa, seinale horiek neko motelak direla, ez? Temperatura poliki aldatzen da, presioak ere bai, gauza batzuk azkarrago izan daitezke, baina nik esaten dizuet, seinale horiek industrian sortzen erabiltzen ditugun seinale horiek, sensoreen seinaleak, ideia bezala, nahiko motelak direla. Nire sensazioa. Hau da, esan dezakegu oso abiadura bajukoak, abiadura, entre comillas, zeren abiadura, seinale baten abiadura zer da? Ez dakit, ni nabile gauzak pentsatzen. Ikusi duzu inoiz seinale baten abiadura? Irakasle batean, matematikan ez ba? Da bakarrik hitzeiteko modu bat. Pentsatzen ni nahi zela irakaslea, baizik eta osaba, edo aitona. Eta hitzen egiten gabiltza. Osea, sortzen diren nahiko motelak. Aldiz, hemen ikusi ditugun problema guzti horiek, interferentzia horiek, ikusi dituzue, gure zirkuitota ilegatu behar dira, nahiko azkarrak baldin badira aldaketa horiek. Bestela ez dire ilegatu behar. Motelak baldin badira, arazoak txikiagoa dira. Orduan, hauekin konparatuta, interferentzia bezala ilegatzen zaizkigun seinaleak azkarragoak dira. Hauekin konparatuta, azkarragoak. Azkarrak. Bintzat hauekin konparatu da. Hau da, abiadura handiagokoak seinaleak. Ez? Osa, intuitiboki ulertzen duzu, ez? Azkarrago aldatzen den seinale bat, edo eta motelago aldatzen dena. Eta azkenik, bueno, zaratare sartzeagatik, zarata horren bereizia da, zarata, hor daude elektroiak alde batera eta bestera, hauek begira, hauek egiten dituzte seinaleak motelak eta azkarrak, denetatik. Hau da, folion bat, hemen ez garela sartu beharra. Oso azkarrak, eta ere bai, horren aleatorioak dira, motelak ere bai. Osa, abiadura altukoak, abiadura bajukoak, baina esan bezala, hau ezin dugunez saiestu, hoiekin bizi behar dira, elektroi horiek horrego behar dira, eta begiratu behar ditugu beste hauek. Orduan, zertan nabili izaten, zer da seinale baten abiadura? Ikusi ezagun. Eta gero jarri ezagun ingenieri bezala hitzen elegante bat. Etxean gabiltza, aitonari azaltzen, seinale baten abiadura. Hau ez dago inoen, ez liburutan ez ezer ez, hemen hau da Marko Galarzaren azalpena. Baten abiadura. Horren bi seinale jarri behar dizkizut hemen, eta ikusi behar dugu zein azkarrago. Adibidez, demagun seinale hau, sensore baten irakurketa, horregaxe aldatzen zaigula. Molako zerbait. Temperaturaren irakurketa bat, eta hemen adibidez emari bat, beste tensio baten, sensore baten irakurketa, eta kasu honetan, bueno, horrelaxe aldatzen joan zaigu, denbora berdinean. Zein da hemen seinale azkarrena, bietakoa zein da seinale azkarrena. Hau ez, azkarra baldatzen dena, ez? Suposatzen dut, ez? Hau azkarra baldatuko balitz, pues hau. Osea, hau azkarrago, bestea baino. Bale, hori hitzekin esan da. Ikusten dago azkarrago dela, eta hau ez, baina jode, jarri ezagun hau gauza hauek ingeniari bezala, parametro bezala. Osea, badaukagu amplitudea, badaukagu tarteak. Bale, pues jarri behar dugu ideia hau, seinale baten abiadura hori jarri behar dugu
zientifikoki. Horrelaxe. Seinale baten abiadura definitu behar dut horrelaxe. Hartzen dugu seinale bat, ikusten dugu seinale horren aldaketa azkarrena non dagoen, adibidez, hemen, demagun, seinale honen aldaketa azkarrena, bueno, hemen edo hemen dagoela. Hemen igual. Demagun, aldaketa azkarrago dela. Aldaketa hoi, txikia, amplitude txikia, baina azkarrena hemen dagoela, eta definitu behar dugu abiadura horrelaxe. Abiadura hori izan behar da. Momentu azkar horri jarraitzen dion, seno baten frekuentzia bezala hartu behar dugu seinale horren abiadura. Hau da, aldaketa horri jarraitzen dion seno bat, honi jarraitzen dion seno bat, izango zen, hauxe, da gutxi gora bera. Aldaketa azkarrenari jarraitzen dion senoa hauxe. Hemen aldaketa azkarrena, igual hemen begira, hemen ze azkar aldatzen den seinalea, gora azkar. Aldaketa horri jarraitzen dion senoa, izango zen, hauxe, ez ba? Aldaketa azkarrenari jarraitzen dion senoa izango zen, hau, edo hau. Amplitudeak ezberdinak dira, hemen abiadura ikusi beharko duzu bakarrik. Eta hartu behar dugu, abiaduraren ezaugarri bezala, aldaketa azkar horri segitzen dion seinale horren frekuentzia. Hau da, seinale honen frekuentzia, Fs2, eta hau da, Fs1. Abiadura azkarrago da, zeren seinale honen frekuentzia, hau baino, altuago da. Eta seinale hauek aldatzen dira motelago ere bai. Baina hauxe da aldaketa azkarrena. Aldaketa azkarrenari jarraitzen dion seinalea. Eta hori ezaugarri bezala jarri behar dugu. Seinale honen bere abiadura definitu behar dugu horrelaxe. Fs max. Osa, aldaketa azkarrenari jarraitzen dion seinalearen frekuentzia horrelaxe hartu behar dugu. Seinale batena, eta honena izango zen, seno horren frekuentzia maksimoa denez, aldaketa maksimoaren denez, ezaugarri bezala hartu behar dugu. Seinale horiek egon daitezke aldaketari gabe. Aldatzen badira horrelaxe, bere Fs max da, horri jarraitzen dion senoaren frekuentzia. Eta hori ez da aitonarekin hitz egitea, hori izango zen Fourierrek berak hauxe esango zikun. Ez dakit Fourierren deskomposaketa ikusi duzue, matematikan. Hoxe da, Fourierren deskribapena hoxe da. Seinalearen bere antxo de banda, da hori. Aldaketa azkarrenari jarraitzen dion senoa, izango zen. Ia Fourierrek esango zigun. Hala ere, hitz bezala jarri behartuko dute, ezaugarri bezala, aldaketa azkarrenari, hor geratzeko, bideoan, aldaketa, seinale horren aldaketa azkarrenari, jarraitzen dion, jarraitzen dion, senoaren frekuentzia, senoaren edo seinale sinusoidalaren, senoaren frekuentzia. Eta aldaketa azkarrenaren dena, seinale baten Fs max. Eta hau bai, honek badaukala zentzua. Gainera ulertu dugu. Orduan, seinaleen ezaugarri berria gabitzan ez hemen aztertzen, begira, orain, irudikatu behar dut gauzak, seinaleak, hementxe jarri duguna, hau, irudikatu behar dut grafikoki, abiaduraren ardatzan. Abiadura motelak, abiaduraren ardatzan. Izen bururik, abiaduraren irudikapena. Seinale baten, abiadura, frekuentzia. Abiaduraren frekuentzia direla irudikapena. Abiaduraren irudikapena. Abiaduraren ardatza jarri behar dut.
Baina hemen ikusi duzu abiadura hau frekuentzia bezala jartzen baldin badugu ingenieriago dela. Orduan, abiadura beharren ez du jarri beharra, aitona bezala abiadura baizik eta frekuentziaren ardatza jarri behar dut hemen. Hemen zeroa. Eta hortxe jarri behar dut ideia hau. Industrian sortutako seinaleak adibidez hau edo hau oso motelak dira abiadura ardatzan. Bai hau, hau nahiz eta azkarragoa izan, abiaduraren ardatzan, hemen daude. FPS Max, hemen egon behar da, gezitxo batekin irudikatu dut. FPS Max. Eta bestea, nahiz eta azkarragoa izan, oso motela. FPS Max bat, FPS Max bi. Osa, abiaduraren ezaugarrian nabil irudikatzen. Eta orain irudikatu behar dut, gure sensorearen zirkuitura ilegatzen baldin bada interferentzia bat, kapazitiboa, induktiboa edo bestea, hauei baino askoz azkarragoa izan behar da. Askoz azkarragoa aldatu behar da, horregatik ailatu da. Aldaketak azkarrak areagotzen dute interferentzia. Orduan irudikatu behar dut interferentzia bat, ez dakitze baliokoa, eta nun egongo zen. Pues hemen, demagun, akoplamendu kapazitiboa daukagula hemen, akoplamendu kapazitibo baten ondorioz, interferentzia horren bere F max oso altua, beste induktibo bat, hemen, FMI bat, FMI bi, eta nahiko, irradiaturik ez daukagu, zarata ez dugu ikasi behar. Orduan, aurreko problemak baldin baditugu, irudikatzen badugu, abiaduraren ardatzan orlaxea hausi izan behar dugu. Interesatzen zaizkigun seinaleak, motelak dira. Eta problema hau sortzen dizkigun azkarrak. Eta hau da, erabili behar duguna, saiesteko problema hauek. Hauek, kentzeko edo filtratzeko, ezaugarri hau. Seinaleen abiadura. Egin behar duguna da, hauxe, posible izango zen zerbait diseinatzea, gure seinalea pasatzen denean, jartzen diola haueiri, seinale motel haueiri irabazpen bat. Bateko irabazpena. Eta posible izango zen beste haueiri irabazpen bat baino txikiago izatea, 0,1 bat, edo bat baino txikiago izatea. Posible izango zen hau egitea abiaduraren arabera. Hoxe izango zen elegante. Eta hoxe da egin behar duguna. Irabazpen bat sartzen digun bloke bat diseinatzea, abiaduraren arabera irabazpena bat izatea, edo inkluso amplifikatzea, eta hau irabazpen txiki bat sartzea posible da, osagai berdinarekin. Aztertu da, ia. Hau igual ikusi dituze, baina bidea ikusi behar dugu. A ber. Ideia. Hoi da galdera, egoera eta galdera. Ideia. Oso garrantzitsuak ideia. Ideia. Aztertu behar dut, sin más, tensio zatitzaile simple bat, Tensio zatitzaile simple bat. VI eta birresistentzia. R bat, R bi, hemen VO. Sin más, aztertu behar ditut. Hemen VO da VI, zati birresistentziak zerien intensitatea, bide R bi, VI da hori. Eta begira. Hori. Tensio zatitzaileak. R bi izango balitz oso altua baldin bada, oso altua baldin bada, R bi baldin bada oso altua, ikusten zuen, VO gero altuagoa da. Hau da tensio zatitzaile bat, eta handitzen badegu honekin konparatuta, VO handiagoa. VO handitzen da. Tontakeria bat. Eta R bi noraino handitu dezakegu. Muga izango zen
R2 irekitzea, hemen, R2 irekiko bagendu, VO izan behar da, infinito zati infinito, VI. Erresistentzia hau, handia baldin bada, infinito, handiena baldin bada, intensitaterik ez dago, VO berdin VI. Osa, egoera horretan, zirkuito honetan izango genuke baten irabazpena. Aldez, kontrakoa ikusten badegu hemen, R2. Txikia baldin bada, hau oso txikia baldin bada, intensitate hori bide erresistentzia txiki bat, VO murriztu behar da. VO txikia izan behar da. Eta zein da egoera, mugako egoera, egitea horren txikia, zirkuito laburra izan daukagula. R2 baldin bada zirkuito labur bat, 0, pues VO izan behar da 0. VO da 0. Kasu honetan, irabazpena da 0. Jarriko dute 0 beharren jarri behar dut hau, irabazpen txiki bat. Osa, erresistentzia honen balioaren arabera, pues egoera hauek izan ditzakegu. Baina, jode, bai. Bueno. Badaude erresistentziak beraien balio aldatzen dutena abiadurarekin, frekuentziarekin, badaude. Bai. Ez dakiz esan zuen, baina bai. Honen erresistentzia zerebra da. Honen erresistentzia zerebra da. Bere V zati egiten badegu, V zati, bueno, jarri behar ditugu tentsioak eta zenbaki konplexutan. Irudikatzeko seinale alternoak bakarrik. Zenbaki konplexuak, seinale alternoak irudikatzeko. Amplituda eta fasea barak. Orduan, kasu horretan, honen erresistentzia, V zati, bere erresistentzia, RC, zenbaki konplexuekin imperantzia esaten zaiona, baina erresistentzia da. Da, bat zati, eta omega da BPF. Igual jarriko dut, bai, dena jarriko dut. Eta gainera, desfase bat sartzen die. Osa, zenbaki konplexua da bakarrik irudikatzeko desfaseak. Zikaratu zenbaki konplexuekin. Frekuentzia. Bat zati, txine. Bat zati, desfase bat, 80 graduko, BPFC. Osea, zirkuito honetan erabiltzen ari garen abiaduraren frekuentzia hor sartuta. Osea, erresistentzia bat, seinaleen abiaduraren araberakoa. Orden aztertu izagun mugak, jarri izagun, hasi gaitezen aztertzen, hau jartzen bateko madegu hemen, Ui, keto. Ez dut kendu. Barkatu. Erresistentzia sartzen badut hemen, eta aztertzen baldin baditut, frekuentzia motelak. Frekuentzia motelak, abiadura bajuko seinaleak. Ordene, frekuentzia moteletan, hau bajua, hau altua izan behar da. RC, ZC jarri behar, gauzak egin ditzakun ondo, erresistentzia hori altua da. Zeren, hau txikia baldin bada, erresistentzia onditzen gabiltza. Orduen ze pasatu berzaio V hori, hemen bezala, VO onditu behar da. Onditzen bada, honekin konparatuta VO onditu. Eta mugan, ZC izango balitz infinito, osea, seinalea DC baldin bada, abiadura 0 baldin bada, VO da VI. Hori badakizu, hemen DC seinalea sartzen baldin badego, kondensadorea kargatzen da, eta VO berdin VI. Exacto. Seinale motelentzat, hor gabiltza, irabazpen bat horrelaxekoa. Aldiz, seinale hau, VI hori, azkarra baldin bada, hau jarri dut azkarra, hau alderantziz, barkatu. Seinale motelak izan zeren, Seinale motelekin, orain, seinale azkarrekin baldin bagabiltza, hau altu baldin bada, erresistentzia bajua. Hau bajua baldin bada, pues, VO jitsi behar da. Eta mugan, hau izango balitz 0, frekuentzia, ez dakizen bat gigahertziotan,
ez dakiz Magi Garzietan oso zero izatea. Gutxi gora bera, zero baldin bada, VO izan behar da zero. VO da zero. Osea, que seinale altuentzat, irabazpena zero edo txikia. Bueno, ez du. Pues hau da egin behar duguna. Ideia badaukagu. Aztertu dezagun hau ondo. Aztertu dezagun ondo. Hau zatu, erdu, gero jarri dut berriz. Venga. RC zirkuitoa. Osa, helburua ikusi duzu zein den, zer nahi dugun. Baina, aztertu behar dut, ondo, ia ze pasatzen den, ondo, zehazki, ze pasatzen den hemen. VI. VO, R, eta C. Orduen honen impedantzia hori xe, bat zati J, B, P, F, C. Aztertu dezagun ondo. Eta aritu behar garen ez, seinale alternoekin. Irudikatu dezagun senoak. Orduen, erabili behar ditut zenbaki konplexuak. Matematikoki zenbaki konplexuak irudikatzeko senoak, seinale alternoak, ingeniari bezala fasoreak, baina errealitatean aitonari seinale alternoak irudikatzeko tresna bat. Hemen dagolako amplituda eta fasea. Zenbaki konplexuak ez dira existitzen, tensio konplexuak ere ez. Da bakarrik tresna bat ulertzeko. Orduen, aztertu dezagun. Eta kalkulatu dezagun zirkuito honen irabazpena. VO, VI arabera. VI arabera. Tensio zatitzaile bat. Baina erresistentziak izan beharrean zenbaki konplexuak. Bale. VO, VI arabera da, VO zan goian impedantzia hau, edo resistentzia hau jarriko dut. Bat zati bat zati J, B, P, F, C, eta azpian, bi resistentziak, R, eta resistentzia hau. Bat zati J, B, P, F, C. Txukundu ditzagun hemen gauzak. Hau geratu berzait, hau bat eta hau BP, F, RC, hemen bat, eta hemen hau bat, eta hau jota hemen goian, BP, F, BP, RC, F jarri du, BP, RC, F. Eta zute zer ez egin, sin más. Impedanziak tensio zatitzaile baten balioa jartzen hemen zenbaki konplexuekin. Bale. Hau ere, nik spoiler pixka bat egin behar dizuet, eta parametrizatu behar dut, nola bait. BPRC jarri behar dut parametro bezala. Izen bat jarri behar diot, BPRC. Horren unitateak segundak direnez, eta frekuentziekin gabitzan ez, parametro inbertitu behar dut. Eta honi, deitu behar diot, FC. Besterik ez, parametrizatzeagatik. BPRC deitu behar dut FC. Eta FC hori sartu behar dut hemen, txukunako jartzeko hau. Orduan, funtzio geratu behar zaigu, bat, gehi, J, hemen F, eta BPRC inbertitu dagoenez, hemen azpian jartzen baldin badutut, goian jarriko zaizkigu BPRC, F, horrela, txukunago. Osea, VO zati VI, resistentziekin formula hau, zenbaki konplexuekin horrela. Jotari kasurik ez, horrek desfase bat sartzen duelako. Eta honi, irabazpena, esan behar diot, irabazpen konplexua. Hau da, sarrerako seinalearen abiaduraren arabera, VO izan behar du balio bat edo beste bat. Abiaduraren arabera, irabazpena aldakorra.
Irudikatu ezagun grafika horrek edo funtzio horrek egiten duena. Irudikatu ezagun moduloa, aztu ezagun pixkate fasea oraingoz. Atera ezagun seinale horren moduloa. Atera ezagun modula. Izan behar dela, irabazpen horren formula komplexu hori modula. Eta hau, zenbaki komplexuekin aritzen bagea, hau atera behar da, hoxe. Bat zati, txuine, bat, gehi, F zati, FC, berbi, errobi. Bale, frekuentziaren arabera, seinale hori. Eta ere bai kalkulatu behar dut, zenbaki komplexu honen bere fasea, bere angulua. Fi. Emaitza jarri behar dugu bakarrik, Orduan, zenbaki komplexu honen bere desfasea, izan behar, minus arko tangente F zati FC. Osea, biak modulua eta fasea frekuentziaren arabera, abiaduraren arabera. Azkenik urratsa egin behar duguna da, irudikatu behar dut hori grafikoki, zerbait esaten dira. Eta nun irudikatu behar dut, abiaduraren ardatzen. Venga, irudikatu behar dut hori grafikoki, abiaduraren ardatzen. Txuin, zuzenago. Hau garrantzitsua da. Abiaduraren ardatzen. Eta eleganteago jartzeko, abiaduraren ardatzen F, txuin, eta hemen izan behar dugu irabazpena G moduloa. Moduloa. Eleganteago jartzeko ardatzau logaritmikoa jarri behar dut. Bai, ikusko duzu ez etxukuna geratu behar den. Eta hemen G. Eta hau irudikatu behar dut hor. Eta zeri bakarrik. Hau ere G dezibeletan jarri behar dut. G, ez, hau ez, dezibeletan. Hau, barkatza, G dezibeletan. Logaritmo de G. Hola, sí, ezakit. Edo G geziarekin. Pues begira, hau, hemen, irudikatzen badego hau xa atera berzaigu. FC, frekuentzia hori jartzen badego hemen, seinale honen erantzuna, onutzaino, irabazpen hori badakizu zenbat balio duen. Bat, hemen dago. Bat. Eta F-zera gerturatzen denerako, hasten da jeisten. Irabazpena hasten da jeisten. Bat baino txikiagoko irabazpena hasten da jartzen abiadura handiko seinalei. Eta zehatzago egiteko gozak, hemen jeisteko kurbatxo hori marraztu behar dugu FC zati iru eta FC bideriru tarte horietan. Ez ditugula erabili behar asko, da bakarrik jakiteko. Eta logaritmikoa denez, tarte horiek berdinak. Orduan, frekuentzia bakidura hori, eren arte, hau da, bat. Eta hemendik hasten da jeisten, suabe, berez, hasten da jeisten, eta ebakidura frekuentzia, ebakidura frekuentzia zaiotez, dekorte. Bai, FC hortan, pasatzen da hemen, balio duela, dezibeliotan, minusiru debe. Minusiru. Osa, pasatzen da, jeisten da, horrelaxe, gutxi gora bera. Igual, jarri gutu horrelaxe. Minusiru gorago, hortxe, eta hemendik aurrera, jeisten da lineal. Irabazpena, hau da, G irabazpena. Balio duela bat hemen, eta hemen jeisten da balio duela
bat baino gutxiago, eta gero eta gutxiago, abiadurarekin. Osa, irabazpen asko ze gutxiago. Hauek linealki irudikatzen badegu, posible da jakitea irabazpen honen balioa formula horiek erabili gabe. Hau oso kalkulatu dezakegu, frekuentzia altuetarako, hemendik ez frekuentzia altuetarako, kalkulatu dezakegu, horlaxe, FC, zati F bezala. Eta logaritmikoki kalkulatzen badegu, hau, maldau, jaisten da, 20 dezibelio hamarkada bakoitzeko da, 20 dezibelio, hamarkada edo dekada bakoitzeko. Hamarkada, jarriko dut, hamarkada, dekada. Hamarkada bakoitzeko. Osea, 1.000 herziotik 1000 herziotara, jaisten da, zati hamar. 20 dezibelio. Hau ixe da malda. Hau kalkulatzeko, balioa zehatza, eta hau malda. Gauza da, daukagula begiratzazue. Zirkuito bat, bere erantzuna dela, abiadura moteleko seinaleentzat irabazpena bat, eta abiadura handiko seinaleentzat irabazpena bat baino txikiagoa. Frekuentzia, hemendik pasatzen denean, bat baino txikiagoa irabazpena. Tatxan! Bai? Eta hemen minus iru debe, igual jarriko dut beto. Hemen minus iru, hori dela 0,0 zazpi, osea, jisten denean 0 zazpira, osea, 160 hor, eta gero linealki. Eta forma hau erabili behar dugu gauzak diseinatzeko, eta hemen ditugun frekuentzia horiek saietzeko. Aztertu behar dugu ere bai, fasea. Fasea. Hemen. Horein fasea jarri behar dugu hemen. Ardatza berdinean. Logaritmo F. Eta hemen fasea. Fi, ez da? Fi. Venga, guez begira. Hemen FC baldin badaukagu. Ebakidura frekuentzia. Parametro honi frekuentzia de korte. Ebakidura frekuentzia. Zio jarri zena, frekuentzia de korte. Da, hemen dikasten delako joisten, erantzuna. Pues fasearen aldetik begira. Frekuentzia de korte. Ebakidura frekuentzia. Hemen irudikatzen badegu. Hamarkada bat ezkerrera. Logaritmikoki hamarkada bat da. Hoi zati hamar. Beste hamarkada bat eskubira logaritmikoki da 10 aldiz FC. Osea, hau aldima da 10 herzio, hau da 100, eta hau da bat. Hau aldima da 1000, 10.000, 100. Logaritmikoki horlaxe. Fasearen erantzuna da hoxe. Hasieran 0, onutzaino 0, desfasea 0, desfaserik sartzen seinale motelei, begira, seinale motelei. Iztazer ez dio egiten ezerrez, ez fasean, ez irebazpenean, elegante. Eta gero, minus 45, minus 80, jaitsi berda onutza, eta gero hemen ja, horrelaxe, jaitsi berda. Minus 80. Bi hamarkada horietan, minus 80. Horrelaxe, eta hor mantendu behar. Baina ez da importa, seinale altuei edo azkarrei desfase bat sartzea ez da importa, hemen interferentziak izan behar ditugu. Garrantzitsuna gauxe, gure seinale motelak, hemen, ez diogu ezerrez egiten, zirkuito horrekin, ez amplitudean, ez fasean. Eta seinale azkarrak balio gabetu ditzakegu. Orain, pentsatzen nuen ariketatxo bat egitean, baina igual egingo duguna da urrengo gunean ariketa guztiak elkarrekin denak, egin? Hori dutzen bazaizu, Bukatuko dugu klasea edo segituko dugu?